Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu lehenengo mailako inekuazioak. Inekuazioak bi adierazpen algebraikoen arteko desberdintza bat da. Desberdintza edo berdintza batera, bai? Hemen ikusten dezute, desberdintza adierazpen algebraiko bat, eta hemen beste adierazpen algebraiko bat. Eta desberdintasuna ekuazioekin ikusten dezute dela horrelako zeinuak agertuko zaizkigu. Hau da, txikiago, handiago, txikiago edo berdin edo handiago de berdin. Bai? Ekuazioetan berdintza bakarrik ateratzen da. Hauetan, inekuazioetan ateratzen dira hauetako bat. Hauetako ikur bat. Bale? Orduan, inekuazioek dute infinitu soluzio, bai? Tarte batean egongo direnak, bai? Infinitu soluzio, bai? Orduan, hemen ikusiko duguna izango dira lehenengo mailako inekuazioak. Noiz dira lehenengo mailako inekuazioak? Alde batean, baldin badago, lehenengo mailako polinomio bat, eta bigarren aldean ere, gehienez lehenengo mailako polinomio bat, bale? Orduan, adibide honetan ikusten dezute, isa gehi bi txikiago bost. Bueno, ekuazioekin bezala egin behar deguna da, zenbakiak alde batera, eta isa duten gaiak bestaldera. Kasu honetan, bi hau bestaldera pasako dugu, batzen dagoenez bestaldera kentzen. Orduan, bost ken bi da hiru, bai? Orduan, isa txikiago hiru. Zer esan nahi du hori, isa txikiago hiru? Soluzioak izango direla, minus infinitotik hirura. Parentesiekin ikusten dezu hemen ez dagoela berdintzarik. Eta grafikokin nola adieraziko genuke, tartetan egiten genuen bezala, bai? Parentesia baldin badago, utxunea eta fletxa bat ezkerrerutz. Minus infinitura doalako. Hauek dira ekuazionen soluzioak. Hemen sartzen badezute bi bat 0, beti izango da bi gehi bi lau da txikiago bost. Sartzen badugu bat gehi bi hiru txikiago bost. Hori dira soluzioak. Sartuko bazenute lau, ez da baliozkoa, lau gehi bi sei, ez da txikiago bost. Adibidez. Adibide honetan, izaken hiru handiago berdin bi, beraz, hirua pasako dugu bestaldera, isa handiago berdin bost. Horrek esan nahi du, inekuazionen soluzioak izango direla hemen desberdintzen adierazten men bezala, tarte bezala, bostetik infinitura, baina bosta ere sartzen da, zergatik hemen desberdintza bat dagoelako. Eta berdintza batera, bale? Orduan, bostetik aurrera eta puntu beltzarekin adieraziko dugu. Kortxeta gogoratu puntu beltza dela. Bale? Kasu honetan, bost isa gehi bi, txikiago berdin 10. Beraz, bia bestaldera, ekuazioetan bezala, alde batekin bostek izta bestaldean 10 ken bi, egiten dugu kenketa 8. Orain, egin behar deguna da, biderkatzen dagoena bestaldera zatitzen. Orduan, isaia daukagu isolatuta. Isa txikiago berdin 8 bosten. Bai? Honek esan nahi du, soluzioak izango direla, 8 bostenetatik ezkerretara. Hau da, minus infinitotik 8 bostenera, baina kortxetarekin. Hemen dagoelako zeinu hau. Bale? Ikusten dezut hemen, grafikoki 8 bostenetatik ezkerrera, minus infiniturantz, eta puntu beltzarekin kortxetea dagoelako. Bale? Bueno, kasu honetan daukagu, isaken lau, handiago, hiru isa gehi bi. Beraz, hemen ordenatu behar ditugu gauzak, hau da, hiru isa hau bestaldera pasa behar dugu egoteko letrekin, positiboa denez bestaldera negatiboa, isaken hiru isa, eta minus lau hau pasako dugu bestaldera, hemen negatiboa, bestaldera positiboa. Beraz, bi gehi lau 6, eta isaken hiru isa da minus bi isa. Eta hemen dator desberdintasuna. Hemen koefizientea da negatiboa. Isarekin doan koefizientea baldin bada negatiboa, bestaldera zatitzen pasatzen dugunean,
aldatu behar dugu zentzuz zeinu hau. Beti hau koefizientea negatiboa baldin bada, norantza, edo zeinua, zentzuz aldatu behar dugu. Hemen zegoen handiago horrela, orain da txikiago. Bale? Orduan, 6 zati minus bi, minus iru. Bai? Honek esan nahi du, inekuazionen soluzioak izango direla minus iru baino txikiagoak. Eta hemen parentesia daukagu, hemen ez daukagulako lerrotxo hau. Bale? Minus irutik minus infiniturantz eta utxunearekin. Bale? Hemen sartzen baduzute adibidez 0a soluzio bezala ez du balio, hau da 0,4 minus lau handiago zer 0 gehi bi, hau da minus lau da handiago bi, ba ez. Bale? Hartzen baduzute beste soluzio bat hemen adibidez minus bost eta minus da minus bederatzi da handiagoa, minus iru bider minus bost da minus amabos, minus amairu, bai? Minus bederatzi da handiago, minus amairu, ez balioko luke, bale? Horregatik, grafikoki ikusten dezute lerroa duela horrela, bai? Adira ez dezakezute edo desberdintza moduan, edo tarte moduan, edo grafikoki, bale? Soluzioa. Eta bukatzeko hemen daukagu, adibidez baldin badute zatikiak, bai? Ba, beti bezala MKT egin behar dezute, bi da MKT bi, hau geratzen da berdina, bi, hemen dago zati bat da bider bat bi zati bat bi bider minus bi, minus lau. Ekuazioetan bezala, kendu behar ditugu izendatzaileak, isa gehi bi txikiago minus lau, eta hemen, jokatuko genuke berdin. Bi hau bestaldera, zenbakiarekin, minus lau minus bi da minus 6. Isa txikiago minus 6. Desberdintza moduan, soluzioak. Tarte moduan, ba, minus 6, minus infinitotik minus 6ra, bai, parentesiekin, eta grafikoki, parentesia dagoenez hemen, utxunea, eta eskerrerantz fletxa. Bale? Ba, hau da, lehenengo mailako inekuazioei buruz jakin behar dezutena.